Bai. ¿El cambio de candidato supondrá un adelanto de elecciones? Nada, nola dagoen kontua, saltxarik ez zaigu falta, ez dakit, zer gehiago, gerta daiteke. Badakizue zer behar duen Euskadik? Akaso, hauteskundei buruz gutxiago hitz egin eta proposamenak egin bakarrik ez gauzatu, etxe bizitza, osakidetza, garraioa, emakume eta gizonen arteko arrakala, oinarrezko soldata bat, tira, zerrenda luzea da eta guztiak lehentasuna. Punto. Sik. Cierro confianza. Ulertu nahi duenak, nahikoa du. Bai. Eta kitxo! Eta saltxa honetan epailek ere beti dute zer esana. Zehatzago esan da epaile espainiarrek. Puigdemoni buruz hitz egiteko tartera izango dugu, baina Castello epaileak ez dakit rankinean lehen postua borrokatu du, eta ondo borrokatu ere. Mafioso, Camorra, Drangheta, Isakra Corona Unita. Frantsesei gezur esan ziela, aitortu du gainera, arrotasunez, akaso delitua dela aztu. Ote du epaileak, tira, gauzak honela. Ez da nahikoa gizonen arteko borroka hauetan izagun beste kapitulo bat, Bidenek Putini irain egin dio, bere ama tartean sartuta, eta Putinek soseguz erantzun dio, Hollywoodeko bakeroa dirudiela etxe zuriko ugazabak. Gauzak honela, eskerrak emakumeoi ez da, ez bakarrik kazetari garelako, informazioaren kudeaketan, langile finak garelako, egunero hementxe gaituzuelako, baizik eta Amparo bezalako musikari handiak ere, bere horretan segitzen dutelako 3 hamarkada errepidean, eta bueltan da fanfarria. Inigo Kabakasen soinu banda ekarri dizuegu hasteko eta behin izan ere hauteskundeak, politikarien arteko xestrak badakizue, gizonezkoek beti dutela aktualitatea, baina Euskal Herrian badira hainbat kontu euskal hauteskundeak gertu izateaz aparte, hauteskunde horietan ardatz izan daitezkeen gaiak, etxebizitza, osakidetza aipatu dizkizuegu atarikoan, baina izue ertzaintzaren edota polizia ereduari dagozkion kontuak geure artean hizpide ditugu. Ez soilik Nafarroako foru eskuduntzak urratu direlako egunotan Guardia Zibila errepide mantenduz, baizik eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dugun foru polizia hori ertzaintzak zerrola jokatzen duen eta zerrolako armak darabiltzan eta nola. Munizioa hizpide izan dugu egunotan eta azkena sailburuak, segurtasun sailburu denako oraindik ere ez askorako, baina Erkorekak zalantzan jarri duela eta zalantzaren atea zabaldu duela. Ertzaintzaren ikerketa zabali zela zioen egunotan, orain 3 ikerketa omen dira, eta azken adierazpenetan zirrikitu hori gehiago zabaldu du. Suar gazteari lagundu omen zion ertzaintzak, baina berak ez duela esan, ez dagoela ikerketan edo ez dagoela ondoriorik, ertzainek zauritu zutenik edota, hobe esan da, foamezko pilota batek zauritu ote zuen larriki begian. Tira, ikusten duzue polemikarik ez dela falta, eta egunotan, aipatu izan dizuegun bezalaxe, gaur geurera ekarri dugu, polizia ikerketa honen gaineko analisia dota hausnarketa. Besteak beste, senidek hasieratik aipatutako bertsioa, gertatu zenaren lekukotza zuzena duelako zauritutakoak, eta dagoeneko beste 2 larri zauritu ez, baina beste 2 zauritu egon badaude, 3 ikerketa zabalik, baina nork ditu zabalik ikerketa hauek, zeinek eman barko luke guzti honetan aginte makila. Tira, Jone Goirizelaiak argi du, Kabaka auzian gertatutakoa ikasita, epaileak, epaitegiak eraman behar du ikerketa, eta ez ertzaintzak
bere ikerketa, barne ikerketa egin dezake, baina bere burua ikertzearena ez du batere garbi ikusten, beste bidea defendatzen du Goirizelaia abokatuak. Berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia eta beraiek bai korrika hasi zirela, eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrika zikola golpe batek eman ziola, sentitu zula golpe bat begian, da sekor hori zala lurre. Lurrean zeola laguntza eskia zitala, antzebilen beste gazte batek altxazula lurretikan, eta bere lagunak ere beakintzo dela, altxa zutela, zila bat, banko baten eseri zutela, eta seitu ambulantzira eta etxera ditu. Ertzainak deitu zigula guri, goizian, esan ez, galdezka berzen museoan beha galetu ziguten, beraiek kontatzen digute, liskar baten gatik azten dela, eta batematek erabakitzen dula, etako batek kargatzea zala hobena. Baina gure aldetik harri-harri irutzaigu Tolosako inautoriak ezautzen baituzu gertuz, zenbat jende maiten da igande gauean eta horrako erabaki bat hartzea harri-harri irutzaigu. Atzo komunikabidetan eta hainbat komunikabidetan ateratzen liskar baten ondorioz gure zenidea dagoela golpe batekin eta argi utzi nahi edo gure aldetikan eta liskarren ez zeudela beraiek. Handi zepasatze ziala, Tolosako inauriteritan jende guztialeko guztietan ibiltzen dela eta etzeola beha liskarrean. Osea, tala antzebilen pertsona bat. Eta nik ustete beraiek ere garbi dakatela hori. Esaten dute ikerketa egingo dutela, baina ikerketa egingo dutela atestatu bat egiteko epaitegiria eramateko. Eta hori da ni justo esan dodana, ez? Ze garrantzia dekien ikertzen diren gauzak, nola ikertzen diren eta nola batzen diren probak. Eta atestatua zuk egin alduzu, benetan nola gertatu ziren gauzak argitzeko, edo egin alduzu leporatzeko ez dakin hori ez daki zer, edo kentzeko ez dakin hori erresponsabilidadea. Eta nik uste dut hori hor dago gakoa, ez? Atestatuarekin eta ikerketa horrekin, ez dut uste bukaeraino eta nola gertatu ziren gauzak ikusi ahal izango dugun. Nire ustetan asko hobeto epaileak esaten badu zer egin behar dan, nola egin behar dan, akusazio partikularen laguntzarekin eta fiskaliaren laguntzarekin. ¿Supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan. Ez pentsa nire egunerokotasunari eutsi nahi diot eta oraindik badaukagu asko egiteke eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Zenolako laberintoa, azken hilabeteetakoa Euskal Hauteskundeak zerumugan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoak, Nafarroan foru sustraiak zalantzan, polizia ereduari buruzko eztabaida, etxe bizitza, osakidetza, badakizue, ez garela aspertzen eta ez dugu aspertzeko betarik izango. Datozen garai hauek nahiko nahasiak datozkigu, Maialen Ferreirari gabon esango diogu hasteko eta behin, eta gainera, goazen analisi honi heltzera, izan ere, legebiltzarreko ganbera berri horretan Gasteizen ordezkaritzak nolakoak izango ote diren, Maialen, Galiziako hauteskundeen erresaka tartean, Madrilen urak nahiko nahasita, eta geurean berriz hauteskundeak ate joka. Ez dako hau aspertzeko betandirik, ez da? Gabon, jala da, ez azkenean hauteskunde garaian gaude, baina egia da, hauteskunde garaia edo kanpaina, on jala aste batzuk hasita dago, ez? Eta orain, pil-pilian sartu gara, eta ikusiko dugu, zuek esan dezuten moduan, ez? Ointxe hasiko gara debate askorekin, osakidetza nik uste dut ez garrantzitsuenetariko bat izango da, baina segurtasun eredua ere hor jakinda zer pasatuan Tolosan ertzaintzarekin eta mutil hoiekin. Baina baita ere etxebizitza oso debate garrantzitsua izango da, eta ikusiko dugu zen nola behar bada hauteskunde
ez pasatako hauteskundeen moduan, kanpaina skin bat egongo dala, ez, batzuek analista batzuek aipatzen dute, ikusiko dugu, ez, zer espero dugu, baina argi dago, ez, kazetariok eta politikariok lan asko daukogula, ez, aste hauetan. Bide horretan, Maialen, hautagaitzekin ere ez da saltxarik falta. Ezker Konfederala deiturikoan, Espainia mailako ordezkaritza duten alderdi mugimendu horiek, azenolako festa Elkarrekin Podemos, Sumar, Ekuo, Ezker Batuak ere leporatu dizkio zenbait kontu. Nahiko nahasma antzematen da, eta zenbaitzuk ere badiote, Galiziako emaitzak askarrak mai gainean jarrita, baina akaso, xestra personalagoak ere tartean badaudela politikoak edo ideologikoak, baina bestela azalpen handirik ez dauka kontuak? Azkenean, Sumar eta Podemosen arteko militanteetzat, ikusten da, eta malgarria dala Elkarrekin ez batea, naiz eta hasiera batean irudi euren liskarra konponduko zutela, nik uste dut azkenean jakingo dugula, bi hautagai ezberdin presentatuko dituzte, eta horrela jarraituko dute. Naiz eta Galizian izandako emaitzak eta baita Madrilen galtzen ari diren presentzian. Baina ikusten da, nik uste dut hemen egoen arteko liskarra oso handia izan da, hautagai bakoitzak bere arrazoiak ditu. Maialen, hor uste duzu, akaso Pablo Iglesias eta Yolanda Díazen arteko haserre hori, Galiziako emaitzan arira, akaso zenbaitzuk ere Pablo Iglesiasi egozten diote. Batean ere ahuldu izana edota indarra hartzea galerazi izana. Horrek isla izango du, baita Euskal Hauteskundetan ere? Galiziako ekosistema oso ezberdina da. PP Galizian duen indarra beste leku askotan ez dauko, eta hori eurak badakite. Hori eragiten du Podemos edo Sumar, edo Eskerra konfesionala horri indar asko ez eukitzea leku horietan. Baina 2016an bai egia da, pixu hartu zuela, Gero Madrilen, bai, Esker hori indartsu irudikatu da orain arte, bai, Pablo Iglesias hor bere ardura izan zuen, eskenean, bera izan zen Yolanda Díaz bultzatu zuena, baina ez zuen espero, holan erantzuko zuenik Yolanda Díaz, eta azkenean Sumar lortzen ari dana da Podemos desagertzea eta bere leku hartzea, Eta hori Euskadin ikusiko dugu berdina, baina nik uste ez bai Sumar eta bai Elkarrekin Podemos galtzen ari dira, ze azkenean boto horiek EH Bildura joango dira, edota PSOEra, justo zentron biltzen diezen botante horiek, behar bada PSOErantz joko dute, baina azkenean leku hori ez dute okupauko eta galduko dute, Zamalez, azkenean existitzen dara, eta 2016an sortu zen mugimendua Podemosekin oso gatzitsua izan da Espainia mailan, baina hori azkenean euren arteko liskarren erruz edo liskarrengatik hori galtzeko zorian dago. Hor galdera bikoitza egingo dizut, Maialen, batetik Galizian gertatu bezalaxe, arriskua ote du Ezker Konfederalak ordezkaririk gabe geratzeko, baita Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako parlamentuan, eta bikoitza diot alderdi sozialistara zenbait boto joan daitezkela, Abalos ministro izandakoarekin, izandako ikamika esate baterako, alako polemikek kaltetuko ote dute, eta boto trasbase hori gehiago joan mugimendu soberanistara edota Ezker independentistara? Nik uste dut, Abalosen polemika behar bada Madrilen bai ikusiko dala eta entzungo dala, baina uste dut Euskadira ez dala hainbeste helduko, ezin dugu ahaztu egia da korrupzioa dala, eta maskarien arteko korrupzioa bai egin dute PPek, eta ontxe demostratzen baldin bada, PSOEk ere ez, eta oso larria da eta zalatzekoa da. Baina uste dut, Euskadiko hauteskundeetan ez daukola inongo erreperkusiorik eukiko. Gero, bazuk esan dozu moduan, Podemosen botoak nora joango dira, nik uste dut batzuk mantenduko dituztela, hau da parlamentuan oraindik galduko dute, baina presentzia txiki bat mantengunduko dute, eta
nik uste dut, azkenean, Podemosen botante gazteenak EH Bildura joko dute, eta besteak behar bada PSOEra, edo behar bada ez dira ez dute hauteskundetan parte hartuko, hau da, ez dute bozkatuko, ez? Baina bai galduko dute bai Podemos eta bai Sumarrek boto kopurua zakabanaturik joaten baldin badira. Gauzak honela, itxura guztia du bakoitzak bere aldetik joko duela eta akaso ja ordezkaritza galdu ganberan. Tira, hori ere ikusteke, kristalezko bola ateratzeko tarte izango du oraindik ere Maialen, bukatze aldera. Titular birengana joko dugu, ze egia da, egunotan, zaintza grebari buruzko zenbait titular irakurri ditugula, zuzeu ere bertan izan zara, greba orokorraren ostean, hauteskunde kanpaina honetan, izango ote du nahikoa presentziarik zerbitzuen sektorean eta gehiago zaintzaren sektorean emakumeen prekarizazioak duen egoerak, akaso ez du lehen lerroa oraindik eskuratu eta aldarrikapen hori izango ote dugu martxoaren 8 honetan? Behar bada bai, ez? Jasi dira alderdiak, bai EAJ entzun dugu Telegram bidez, ez? Euren komunikatuak agertzen, ez? Agertaratzen, ze azkenean martxoak 8 bihurtu da egun oso garrantzitsua bai gizarterako, baina baita politikoki, ez? Eta hori erabiliko dute guztiak, uste dut. Baina egia da, gaur adibidez, aprobatu dute zaintzaren arteko edo pakto bat moduan, instituzio guztiak barneratuta, baina egia da, mugimendu feministak oraindik ez dutela nahiko, edo agendan ez dute zaintzaren eta zaintza publiko baten sistema ikusten, ez? Eta arrazoi guztiz, azkenean beti utzi izan da debate hau beste posizio batzuetarako, eta nik uste dut, ez? Hauteskunde honetan ikusiko dugula bai agendan eta bai lehenengo lerroan. Hau da, horrek esan nahi du proposamenak eta proposamen konkretuak egongo direla? Ez dut uste, ez? Azkenean gaur sinatutako paktoan ikusi dugu 14 proposamen, baina proposamen horietan ez dituzten enpresak sartzen, ez dituzten langileen kondizioak sartzen. Orduan, nik uste dut, badakitela zaintzaren inguruan debatea garrantzitsua dela eta gizartea nahi duela erantzunak, baina oraindik nik uste dut ez dutela hori zelan politikoki zelan barneratu eta zelan proposamenak eta neurriak jarri hori ondikon etxeko lan moduan daukate. Ederki Maialen, eta azken lerroburua, egunotan ere eskuartan izan duzun gai bat izan da, plastikozko bolatxo horiek honezkero aztu egin zizkigu, marea zuriak, gauzak hain nazkar dijoazen garaiotan, eta sare sozialekin honezkero 24 orduz gainera entxufatuta, edota erabat desentxufatuta egoteko arriskua dugu, Ulisesi tarte bat egingo dugu, baina guazen ikuspegi zinematografiko edo animazio pixka bat eskaintzera auzioni. Som al segle 31. Ulisses destrueix el terrible Cíclop i aconsegueix rescatar el seu fill Telèmac i els seus amics. Però els déus de l'Olimp estan enutjats i es disposen a venjar-se. Esango duzu eta nolatan ez dizkizugu euskaraz jarri, Euskal Irrati Telebista kate publikoak bere garaian, gu gazte ginen garaiaietan euskaraz eskaini zuen Ulises, baina ez dugu aurkitu eta katalanez ekarri dizugu. Maialen, Bizkaiko golkoak geure itsaso maitea Kantauriko bazter hauek babestuko dituen esan genezake tramankulua, gauza interesgarria da, Ulises izena jarri diote horti datorre ezakite, ikutu hau, konta iguzu, zer den eta zertara datorren? Bada proiektu bat, proiektu zientifiko bat, non 1000 dispositibo sakabanatuko dira ibaien artean, eta baita Bizkaiko golkoan, eta hor ikusiko da, zen motatako plastikoak dauzen, monitorizatuko dituzte, zen motatako plastikoak agertzen diren gure itsasotan, eta informazio horrekin, saiatuko dira saiesten plastiko horiek egiten duten kontaminazioa eta egiten duten kaltea. Hau da, zientifikoki kontaminazioa saiesteko edozen proiektuak ongi etorriak dira,
baina bai ikusiko dugu ezin dira mirariak egin, eta azkenean garrantzitsuena da gutxiago kontaminatzea, plastiko gutxiago erabiltzea, eta natura eskutsatu, horri azkenean hau bakarrik da neurri bat kontaminazio hori saihesteko, baina kontaminazio saihesteko garrantzitsuena da prebentzioa eta kontaminatzen edo saiatu kontaminazio hori gutxitzea, eta hori azkenean ikusi dugu zelan lortzen dugun. Ederki, Maialen Ferreira, eskerrik asko. Gaurko egun berezi honetan geurean bustitzegatik izango gara sarriago eta segituko dugu kontu guzti hauei helduaz. Gabon pasa, eskerrik asko. Gabon, mila esker. Som al segle 31. Ulisses destrueix el terrible Cíclop i aconsegueix rescatar el seu fill Telèmac i els seus amics. Però els déus de l'Olimp estan enutjats i es disposen a venjar-se. Camorra, Drangheta i Sacra Corona Unita. Eta zer gehiago, bada, epaile izar hauek, ez dakit hauek ere uste ote duten zinematografikoki bizi ote diren Camorraren garai horietan, barkatu Castello jauna, baina guztiak ez du balio, are gehiago hain zorrotz eta estu jarri kontu batzuetan, eta gero lasai asko zatoz esatera, gezurretan aritu zarela, nor eta frantsesei, honek baute daki, akaso italiarrak baina arriskutsuagoak izan daitezkela? Pues a mí se me ocurrió decir una mentira, que dije, muy bien, pero Colonna está localizado en España. En cuanto lo detengamos, no les vamos a pasar la información. Izenpetu nahi baitzuen akordio bat eta erakunderi buruzko informazioak eskuratzeko Frantzia, Espainia, epaileak zer egiten zuten hor tartean, gauza zaila da, azaltzen hain tarte laburrean. Entonces, en aquel entorno de esa tensión que ves que no te lo dan. Eta zer gertatu zen une hartan, aurreratuko dizugu Mediterraneoko kostaldean kokatuta zegoela. Fragak bainu atomikori hartu zuen inguru horietan. No les puedo decir dónde, pero digamos que en el entorno de la Costa del Sol. Entonces ellos pidieron tiempo, era mentira. Salieron fuera, estuvieron hablando ellos, volvieron y dijeron, de acuerdo, lo firmamos. Lo firmaron, se firmó el Málaga, pero no lo cumplieron. Segi dezagun gauza interesgarri hauekin, gizonezkoen aktualitate honi heltzen, oraingo honetan Bidenek Putinik Bideni, tira, zergatik irein egin ote dio bere ama tartean sartuta. Ez ote daki, zertan sar daiteken, lokatzetan? We can have a lot of fun. I'm a man. Errusiarrak ere zitalak izan daitezkelako eta Amerikanuak egurra jaso, tira, Hollywoodeko bakero deitu dio etxe zuriko Ugazabari Putin jaunak. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Neska batek noizbait pentsatu baldin badu mantenimendua ikasi edo zerbait mekanizadoa adibidez ikastea agian atzera ematen duen pausoa da dena hori klasean denak gizonak izatea, ea nola sentituko zaren eta nik uste azkenean barrera horiek aurre egin behar diogula geroz eta neska gehiago egoteko eta azkenean mutilak baita ikusteko ez dela arraroa neskak arloa horietan aritzea edo horrela. Eta nik uste ez dela bakarri gauzen emakume bat aldatu behar dena, baizik eta sozialki, ez?
Natalia Markosi entzun diozu, argita garbi esan du, makina erremintan esate baterako emakumeok zenolako presentzia dugu. Zenbat ogibidetan oraindik ere, zenbat erronka, zenbat espazio alduntzeke bide horretan. Ogibide, berdin bide, aste honetan, Lizarrako emakume langile hau protagonista. Kaixo, ni Natalia Markos naiz, 21 urte ditut, Lizarrakoa naiz eta Lizarraldeko enpresa batean lan egiten dut mantenimenduz. Zerbaiten kopiaren kopia, otra bazofia. Zunduzun tatuaje bera, tatuatuko du. Destornilledorekin motorrak ukitu, zikintzea eta horrela gustatzen baldin bazaizu, nik uste hau dela zure lana, gizonak bakarrik ez daudela, osea, geroz eta emakume gehiago daudela, eta nik uste geroz eta emakume gehiago egongo direla. Así zaizkita, soy artista, en el Instagram, hainbeste likeekin, losotu zait pista, soy artista, en el Instagram, kalera tera naiz da maten du turista. Hori beraz, ogibide berdin bide, saio aste honetakoa nahi eran duzue ikusteko aukera noski baietz, eta gaur gauean berriz musika zuzenean saio aurrera pentso bat. Gaur The Clayton, gainera egunotan hitz egin dizuegu ze Idoia Tapia Handiarekin kolaborazioan izan dute euren aurrerapen abestia. Idoia Tapia Handiarekin beraz, The Clayton talde bizkaitarra ikusten duzuelako ukitu iluntxo batekin datozela. Gehiago jakin nahi, ezue aukera parea baduzue, gaur bertan, musika zuzenean saioan izango dituzuelako, Koldo Otamendirekin, eta ez dizugu gehiago aurreratu nahi, ikusi ezazue, noski baietz. The Clayton taldea beraz, gaur gauean musika zuzenean saioan ez duzu hitzakearik, ez galdu, tira, gu bagoaz gaurkoz baina, asteburuan hemen izango duzue kolpez kolpe, lantalde osoa makina betean, eta kolpez kolpe antenatik astelenean bueltan noski baietz, iluntzero hemen ordu erdiz, egunari errepaso aktualitateari eta analisari tarte eginaz noski baietz. Eskerrik asko, gabon basa.